Naiz eta egunero ospatzen dugun amaren eguna maiatzaren lehen igandean izaten da egun ofiziala. Baina nola ospatzen dute Galdao kostarrek? Galdetu dezagun. Gu etxean bai ospatzen dugu amaren etxean, betidanik. Guretzat da aitzaki bat elkarrekin egoteko, elkarrekin bazkaltzeko, eta beti dauz oparitzen bat. Kama naiz eta txikiak zirenan igual gehiagotan ospatzen gendun. Egia esan da, urtean zehar ospatzen dugu amaren eguna beti ospatu behar delako. Taietxo bat edo egingo diot amari eta emango diot. Maztearen etxean apur bat gehiago lantzen dutela esparru hau, baina gurean apur bat baldragazagoak gara, espero dut gustatzea. Gauza berezirik ez dugu egingo, zen iramaren urteak maiatzaren 9 dira, beti iaialdi berean egiten dira urteak, eta amaren eguna beraz gure maitasuna jasoko du, berarekin bazkalduko dugu. Eta orain aman moduen, nire seme-alabak nahiko txikiak direnez, tokatzen zaizkit marrazkiak eta makarroiz egindako lepokoak eta gehien disfrutatzen dudana da ematen didate maitasuna. Musuak eta haien bezarkadak.